Etxebizitzaren krisia bizi-bizian dago iparraldean. Etxebizitza sozialak eskuratzeko arazoak dituzte herritar askok. Horretaz anitz dakien bikote bat ezagutuko dugu gaurko saioan. Badira 19 urte etxebizitza sozial bat eskuratzeko eskaera egin duela eta geroztik ez du berririk. Egoera jasanezina bilakatu denez kotxean lo egiten du urritik. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan kotxean bizi den bikotea ezagutzeaz gain, Nerea lankideak Fabrice Duponten kasua ere aipatuko digu. 19 urtez Biarritzen bizi ondotik laster kaleratua izango da. Alda mugimenduak bere aldeko sostengu gaualdi bat antolatu du asteburu honetan Baionan. Ongi etorri iparraldearen orenera. Fabrice Dupont kaleratua izanen da datozen asteetan. 2005-etik bizi da Biarritzeko etxe honetan 20 metroko apartamentu batean. Hilean 400 euro inguru ordaintzen ditu, baina jabeak, Kaledonia berrian bizi denak, iaz jakinarazizion etxea salduko duela eta beraz joan egin behar zuela. Hilabetero ordaindu duela azpimarratu du eta alokairu pribatuan prezio horretan ezinezkoa dela etxea topatzea dio. Izan ere, elbarritasun bat du eta 1000 euroko pentsioa jasotzen du hilean. Aukera bakarra beraz, etxe bizitza sozial bat eskuratzea da beretzat. Baina hainbat urteetako itxaron zerrenda dago. Eta karrikan ikusten du bere burua. Donc je me retrouve à la rue. Alda gogorarazi du, geroz eta kaleratze gehiago daudela Ipar Euskal Herrian. Baionako auzitegian Nantes, Marsella, Lyon eta Niza bezalako hiri nagusiak baino kasu prozedura gehiago bazirela Ipar Euskal Herrian kanporaketen gaiaren inguruan. Horan erran nahi du egoera larria badela eta ezinbestekoa dela neurriak hartzea. Etxe bizitzaren krisia geroz eta gordinagoa dela ohartarazten du Aldak. Iaz, ia 100 pertsonek jo zuten eurengana kaleratzea arriskuagatik. Fabrice Duponten kasuan bera barnean izakita saltzen alko zuten, baina helburua da diru apur bat gehiago egitea besterik ez, eta hor ez dena kontuan hartzen da jendea badela etxe horietan, bizi da jende hori, eta kontuan hartu behar da ere bai, humanoki ere behar direla, ez direla akzio batzuk saltzen ari boltsan, baizik eta etxe bizitzak direla. Eta etxe bizitza eskubidea defendiatu behar da eta eskubide bada. Auzitegitara jo duen arren, epaia galdu du abenduan eta epaiketako gastuak gainera ordaindu behar dizki orain jabeari. Horregatik, Aldak sustengu gaualdi antolatu du hil honen 24-ako. Etxebizitzaren krisiak ondorio latzak ekartzen segitzen du iparraldean. Gerozta gehiago dira lan bat duten arren etxebizitza baten alokairua ordaintzen ahal ez duten pertsonak. Eta horren eraginez, kotxean lo egitea behartuta daude. Bikote honen kasua da. Emakumeak saltzaile gisaran egiten du eta gizonak garbiketa enpresa batean. Batzuetan igerilekuetan aparkatzen dugu kotxea, leku publikoetan edo lagunen etxeragoaz. Egoera ez da erresa, baina saiatzen gara azten. Dituzten lansariek ez diete albidetzen etxebizitza bat ordaintzea, prezioak altuegiak direlako iparraldean. Geratzen zaien aterabide bakarra kotxea da. Txikiak diren etxebizitzentzat alokairuak erraz izan daitezke 900 euro edo 1000 eurokoak. Bigela dituzten etxebizitzek erraz balio dute 900 euro hilabetean. Gainera, arazoa da jende askok alokairuak behar dituela. Egunero saiatzen ez merkatu pribatuan. Eskaerak bidaltzen dituz, deitzen dut. Aurrekoan estudio txiki bat bisitatu nuen. Estudioaren alokairua 600 eurotan zegoen, baina jende asko interesatua zen. Etxe bizitzaren prezioak hain goititu dira, nun duela, laupa 5 urte irabazten zenarekin atxamaiten zinuen zerbait, baina gaur egun ezin duzu gehiago, eta horrek egiten du ere, etxe bizitzak galtzen duten pertsonek, kanporatua direlarik jabeak saltzen duelako, adibidez, usu egoera biziki zail batean izaiten aldirela, zeren batzutan bakarrik 3 urteren buruan, ez dute bat ere gehiago etxe bizitzarik atxamaiten prezio horietan. Kotxean lo eginez, hotzak gau osoan kotxea piztuta uztera behartu ditu behin baino gehiagotan. Eta espazio ertxearen gatik gorputza gogorturik esnatu dira. Etxebizitza sozial bat eskuratzeko lehen eskaera 2004an egin zuten, duela 19 urte, geroztik ez dute erantzunik. Eskaera egin dugu duela 19 urte Pirineo Atlantikoetan eta 12 urte Landesetan. Edozein aukera onartu dezakegu, ez dugu azterketarik lortu 2004 urteaz geroztik.
Eskaerak berritzen ditugu behin eta berriz, eta beti erantzuten digute ez dagoela deus. Egoera horren aurrean galdera bakarra dute buruan. Noiz, nire galdera da, noiz lortuko dugu etxebizitza bat? Iparraldean etxebizitza sozial bat lortzeko erantzunik jasotzen ez duten 11.000 eskaera inguru daude. Batzuk urteak itxoin behar dituzte erantzun bat lortzeko. Emaiten den etxebizitza bakotxarentzat badirela 10 eskaera. Eta batzuk 4, 5, 6, 7 urte edo gehiago goitatzen dutela etxebizitza soziala. Hain zuzen aldaren gana jo berri du bikote honek beren kasuarentzat aterabide bat lortzeko. Gure kezkak entzungo duen norbaiten beharra dugu, gure egoera ulertuko duen norbait. Alda mugimenduak esperientzia badu eta lagun batek egiten dutena aipatu zidan, eta haien atea jo du. Oso ongi errezibitu naute eta asko lagundu naute. Egoera muturrekoa izan arren itxaropenari eusten dio bikoteak. Itxaropena atxikitzen dugu beti, egun batez lortuko dugu. Ordu hauetan Baiona inguruko edozein parkinetan egongo da bikote hau bere kotxean sartuta, etorkizun hobeago bat ziurtatuko dion erantzunaren zain. Ikusentzuleok dantzarekin amaituko dugu gaurko saioa. Bilaka kolektiboa Euskal Herriko dantza eta musika tradizionalak garaikidetasunez lantzen dituen kolektiboarekin hain zuzen berriki Baionako lugaretoan eskaini zuten ikuskizun eder honekin. Bihar arte!